Hemenko emakume bat enborrak emosten, ez? Ez? Ah, Estefani, bai, don, bai. Zer da, bera hemengoa, zer da, errenokoa? Aki hau hain hilada kantzarrak egoen laburten, era, una, nik harri handi. Estefani, zer gehiago? Braina. Braina. Zer moduz, azken... Braina, amerikano zude, nire erratzen, braina. Eta azkeneko Renoko festetan bera aritu izan da. Bai, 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 gero zer da, zer da, zer da. Mari Urbina. Mari Urbina. Politikan sartua.